Hemen gaude Pasaia, Orereta eta Altzako EH Bilduko kideok, eta salatu nahi duguna da Eusko Jaurlaritzaren kudeaketa txarra. Eta kudeaketa horrek gure badiako bizilagunen egunerokoan eragiten dituen zailtasunak. Eusko Jaurlaritzak orain geldirik dagoen Donostiako pasanteko obra hasi zuenean, Altza, Pasai Antxo, Galtzalaborda eremurako zegoen proiektua geldiarazi zuen. Horrek ekarri du Altzako geltokia jarraipenik eman gabe uztea. Linearen eta Pasai Antxon trenaren linearen maiztasunak bikoizteko aukerak alboratzea eta Pasai Antxon trenaren egungo ibilbideak eta batez ere herria erdibitzen duen zubiak dakartzan elkarbizitza arazoei konponbiderik ez ematea. Gauden lekuan ederki ikusten da bezala. EH Bildutik argi dugu, orain dela garaia politikak herritarren bizi baldintzak hobetzeko, eta horrek ekarriko duela garraio publikoan inbertitzea. Gipuzkoarrok egunero erabiltzen dugun garraio publiko hori indartzea. Eta egun, Eusko Jaurlaritzak guztiz abandonatua utzi duena. Gero, ezin dugu onartu Eusko Jaurlaritzak bizigaren zonalde hau eremu degradatutzat izendatzea. Gero inbertsioak beste nolabait eramaten baitu, Donostriko zentrura esaterako. Ulergatza ezagu guztiz, PNV-ek eta PSE-ek Altza, Pasai Antxo eta Galtzalaborda bezalako proiektu bat alboratzea, kutxa batean sartzea eta beharrik ez duten azpiegituretara bideratzea eta gure diruak bertan xahutzea. Hori ziur ez dutela herritarrek ulertzen eta ez da guk ere. Gainera ez dugu ahaztu behar pandemia baten erdian gaudela eta pandemia honek gauza asko agerian utzi ditula. Eta horietako bat izan da, erakunde publikoek ez dutela beharraina inbertitu garraio publikoan. Orain ikusi baino ez dago, pilaketak dauden une horiek saihesteko baliabiderik ez dagoela. Beraz, Eusko Jaurlaritzari esan nahi diogu, nahikoa dela. Inbertitzeko herritarrek beharra daukaten proiektuetan. Altza, Pasai Antxo eta Galtzalaborda bezalako proiektu batean. Eremu honetan, topoa lurperatzeko, alde batetik maiztasunak bikoizteko, beste alde batetik sortzen diren zarat arazoa konpontzeko, eta utz diezaiola beharrezkoak ez diren azpiegiturak inbertitzeari.